Bad Beat. Oñentzungo duzun hau, oñentzungo duzun hau, oiukatzen zun hau, zoak funtzionariari langileak, tabernariari mozkorrak. Oñentzungo duzun hau, esan zuen presoak, oiukatu maitaleak, matxaienak lurrari, erizainari gaxoak. Oñentzungo duzun hau, oñentzungo duzun hau, entzun zen behin Irulegin, entzun zen Oionen, entzun zen Erriberrin. Ta gertatze arzena ez da inoiz gertatuko, gertatzen ari delako, eta bada garaia erreka oso bat edateko. Kantatu maita du eta dantza, ezin bada ez da gure irautza. Entzun berri duzun hau, esan zuen herri batek, esan zion munduari, suhiltzaileak suizidari, pizti gautarra kontzari. Gabon, gabon! A ber, a ber! Jack! Hau pasita, ja, kejaka, beti bezala? Oze, gabonate!
Zemuz, ze, ja pasa zaizu drama, o ze... ez da egin zuzeneko ondo junguan, ze ba, Windows 11a aktualizatu, ordena horea. Bakit ez nula aktualizatu behar, baina bueno. Elo que hai. Sí! Aupa jarri, aupa estainu! Piskat inkomodo nao. Ze ba... Katua hemen dakat. Hemen ere atzen da zituzten esertzen. Windows 11, bai, Windows 11 aktualizatuet. No limit. Bai, katu hemen da honera atzen ostikok ematen. Isi, esnatu. Gaur uste iten esertzen pixkat. Kondos kojones. Ba, prinsipioz ondo, haupakuan. Espaldiko, zemuz. Ikusiet leno eguardia alde paren zuzene guain dezula lanen neon. Death Stranding. A tope. Ze polita, ondo. Poste naiz. Kasketak ondo asituzu. Ber game. A ber, ondo di joan hau, eh? Beldur bat emateit. Ez da ikusten. Ah, bale, bai. Ikustea. Bai, total, eh? Esklabua, gaina hor, no, baster baten, eserita, bai ez molestatzeko. Bestela, ez izi. Bai, lanpetuta baino, bai. Bueno, unibertsitate bizitza hola da, baino juerga errabotako ituzue, bai. Ibiak ez du, zerren beldur, ez da Windows aktualizatzen. Ba, asko pentsatu, bueno, ez dut asko pentsatu aktualizatzeko. Egia esan ez ez pentsatu, eman diot botoiai da, venga, aurrea. Bueno, lanen debekatu indigu aktualizatzea hori bai. Eta hoxe, ba, ez dakin non utzi nun jokua. Can't. Hemen. A rope. I just need a rope. Bale, soka bat behar deu. Zemuz bestela, zemuz de asizu hastianik, uf, bastante nekatuta. Bale, behar dut, soka bat. Hasi geha, ja, hasi geha. Bale, itxon kontrolak enaiz guatzen. Bale. Bale. Sin más, kontrolak enitun guatzen. Osondo. Ya está, ahí cusillate, eh. ¡Ay! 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 ¡El orin ahí! ¡Ay! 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 Tío, esto es ridículo. Atentí, cura. ¡Echar usted! ¡Ah, igual! ¡Vale! ¡Vale! Si te la arraso, ya arraso. Es que botó y se equivoca, chanáis. Vale. Me han perdido. Nere isari, bai. Zati hau zaila da, jo, po, seharki hasi geha hor duen. Zati hau zaila bain bada. Hemen iskutatzen ban, nahi? Ordo. Uf! Tío. ¿Cómo te va, Leo? Joder. Esto es un tartuet. Cabe la puta. En un el oceón.
Ilargi, inparra, inparra, bai, inparra. Bale, ate hortatik ez ez sartu behar. Argi gatu zait. Bueltatu nintzen ez arrapatzeko klip. Klipa egin. Ah, ni etxorta naiz hartuko. Recto jungo naiz. Ai. Hortipa bat zeon, eh? Eta hemen beste bada, oh. Vale, hemen ez da obidia, ez? Hemen diek ez nahi zigo, ez? Ah, soka hori behar dut, soka hori behar dut. Eta nola hartzez? Haupa, ibaioz, gabon! Soka hori nahi dut hartu, baina ez dakit nola hartu behar dutan. Ian bat dago ikusin goit. Bale, zeu zeu beharko dut soka apurtzeko, ez? Edo gora, orea gora igo beharkot. Hor dago, honeak adator. Menditi gora, bai, bai, bai. Nere gamer instintoak esan dit gora igo behar dutela. Bale, baina tipa hor dago. Jode, hau neka dator? Ez. Justo bat edo beste hartu dituzu, bai, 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 hartu ditut, hartu ditut. Baintxe ere hartu duzu sartu baino lehen. Tio, piratu hortik. Ba, korrika. Vale. Vale, ondo, ondo. Tipoa jarraitu ingo zian. Hartu soka. Harto soka. Thanks. Vale. Es, salto, salto, salto. Listo, Listo, Don't touch me. I said get your hands off me. Touch disgust me, just out of you. Ondo, ondo. Enanuan ere gaina gota da. Bale, sendatzen baina izemuz, hobeto ez. Logro desblokeado, purifikazion. Afaldu zuela, peña. Zuen kamara jarrekoet, zetela pitoik ikusten.
la azotea. Tal vez pueda. O en el hurra, amén. Ni idea falduta ya, eh. Ah, institutua da hau. Hautsak entzuta ditut, eh? Bueno, pausuak. Ez da pitoik ikusten, tia. Ez zei gustatzen institutoa, eh? Aurrekoan kriston sustartu nuen institutoan. Bueno, jokuak bai esate izula, zelekutatik jun, generalen argi badago. Foko bat edo... Bale, mantxo iriki, eh? Bai, botoia zeki bokatzen. Mantxo iriki eta azkarra iriki zen. Itxiatia. Uf. Guardando. Ez da oso ona zital, ez da oso ona. Ara, odola. Ui, ui, ui. Ate bat, ui, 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 zer da hoi? Ui, ui. Korre. Korri. Bat horrela. Ui! Ze pasada! Balkoitik saltoan, ze balkoi! Ah, hemendik. Hemendik. Jo, mina hartzat, eh? Bale. Olaxe, olaxe, ondo, ondo. Ondo! Bale, baina bain ez egin ahun baten. Una barrua, eh? Izangoa. Eta, hau ez da irikitzen. Hau ez da irikitzen. Ikusten bidea. Ke ba? Onde da? Bale, oantxe ikusi dut hemen, bai, alkantaria hau, ez? Bagoaz leku ilun batea berriz. Guardando. Atzeti dator, atzeti dator. Mierda. Ate bat zeon hor, ez? Ate bat zeon hor. Ate bat oso zeon gozan hor. Kamara puta honekin. Ze hau, ezin dut? Ah, eskaira batzu daude, ostia, puta.
Bai, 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 eskairak ez dut ikusi. Ze tal. Sin más. Hoy gezurra da. Zitalek esan dit leku batzutan mila aldi zintzala eta ni lehenengon da edo bigarrengon pasadet. Nei xixatu horrekin, eh, bai. Vale, ahorcado. No está solo. Jessica, I'm here. Jess. Hey. Quick. He's done. Oh God, the sun. Look down upon thy little one. Oh, light of light. Jessica, can you hear me? And shed round me. Irudipena. I need not fear if thou art near. Thou art my savior, kind and dear. Quick, the day is done. Oh God, the sun, look down upon. Jo, baino, kerrena da, guai dago, baino, ez dut historia asko ulertzen, tia. And shed on me thy presence bright. I need not fear if thou art near. Thou art my savior, kind and dear. Quick, the day is done. Oh God, the sun. This way, Blake. Es que de repente esos agertingos ahí, tío. Es Vanekin, tío, Vanekin. Comencé. Egitan, eh? Imparra, imparra, bai, bai. Bale, eta nun gaude, eh? Un lago, dirigeta al otro lado del lago. Jo, uretatik oain pasa barkoet, o barkua, o erabilikoet, o ze hostia. De asalto en uy vale, me indico. Okay. Vale, no pienso meter el... vale, jendia dago uretan, jendia dago uretan, vale, barku bat behar dut. Hau, zentzen abilia ez puskatuta da. Ah, esploratu ingo, deu pixkat, abertzer da honetan. Eta... Eta... Horti jetxi nahi. Eta... Bale, hemen ez da bez, eh? Han fabrika bat dago, han goran. Ureta ez desartu behar, ez?
Está aquí, ¿eh? Aquí, Zain. Ahora acá. Ez naiz zati hau ezagutzen. Ah, itxoin. Hemen dibidia da, hola. Ez zerrarre eta atera. Angoitik. Ba, hengo zati hau bastante lasai. Asi geha, ja, bat ematen zuten nahi naiz. ¡Qué pasada! Guardando. ¡Qué pasó! Vale, ni pentsatze horrea bera jetxi bat naizela. Bai. Este bideo ha dado. Bere toka. Bai, bakizte pasatzea. Ez taino. Hau dala isa. Botoi hau. Baina joku hontan, PC dalako karratu ahi eman barri dut. Orduan, ekibokatu iten naiz. Zaditu Xboxeko botoiak. PC-ko joku honek. Minuene, minuene. Zital beti berdinak indo. Es que PC con teclado aquí no te gusta, jolasta. No, pila la tu goyot, cámara ahí. Vale, de rapa y no hay un baño. Vale, orgen día dado, A ver, joku hau ez dakatela, hau PC-en dakatelako. Ez dakat PlayStation bostian, bestela hau eta ikusiko zan da dena. Korreka jundiareaka, Kixo, onderrape, kixo! Onderrape! Dale. Vale, bendak. Ondo. Bai, da botoia ekibokatuko naiz joku bukaera arte, Oain ez, Hortik gana ez da bideik, ez? Pero kixio, ke haze? Hemendik. Koba baten sartu behar dut egiten. Full HD, Ui. Hemen ez da besteik. Uf, zati hau, HDRB. Ui, eta nondik handaba. Hemen atzeki hoa indiken ez iritsi, bider nao. Serio, ez da hola beste bideik hemen?
Eso, estaba. Eta nondik handa bidea? Raft. Una balsa podría usar para cruzar, no dado balsa. ¿Qué cojones? ¿Dago balsa? Ah, horror. ¡Yupi! Egon behat egin jartzen dituen bezala. Bai, jarki, izo galdita zinean. Aurrean nua, baina ez da gita aurreak ajun behar deten. Ba, ez esan, oi? Txixik, enduko zehaian ere silatik. Ez que ziazulako agusten, tia. Belainoa. Hau atletiken gabarra bezala, ez? Inoiz ez du lateatzen. Arrau. Guzo zentzun dut, Hasi geha. Zo zer daude uretan, eh? These are signs. The apocalypse. Hope to God I'm just losing my shit. Hala! Como una ola, tu amor llegó a mi vida. Azkar. Hostia, oye, tío. Azkar. Venga, ahí go. Man. Venga, hortxe da, oia. Iriste ya. Joder, tardatzeu, eh? Kabela letxe. Zeuen rapidok. Venga. Mantxoa da, batzuta jokua. Uiii! Kontu. Epa. No mames. Come on. Ha! Shit! Fuck! Come on! Just... Ha! Shit! Vale.
Zagizati da honain urduri, tipua. Se van ahora Lian, están... estoy cerca, vale. Bai, pentsatzet, pentsatzet, ez da behidatu, ez da behidatu batzea. Heretics, they want her to have the baby. My God, what will they do when there's no baby? I have to... Jesus. Lynn. Lynn, Lia, no, hasta que no la dan. Vale, pentsatzet hemen gauko gala, ez? Hor ja... Han daude, eh? Bueno, paseito ibaiatik guardando. Oain zauze pasakoa. Ja, nanguran, argik. Epa. Jesús. No hay nada más. Vale, vale, total, eh. Ibai. Os hay tu momento azul. Buenas azkarro, nijoa. Vale, ahí venga, hasta ya, os ando. Orgoran se os entzute, te está aquí cerda, maño. Alguien on down. Ahí va, es. Es que Sandu, ahí está la balsa. Venga, ni que hace ticusi. Está hecho y nice. Ok, ok. I'm still not dead. Ok, the raft couldn't have gone far. La verdad no me ha ido muy lejos, todavía puedo lo la oída. Salto en verde. Nun. Es que se te gusta. Ah, han dado. Hor. Ugarra ezin duzu. Ugar zer da? Igeri.
Okay. I'm still not dead. A ver, balsa dago hortxe bertan, baina nola iristen naiz. Ay, chaval, joder, Ramendik. ¿Ves? Vale. Bai, aurkitu ez bila, Eske, azkarregi juten ez da, ez pentsatzen ondo batzutan. Motherfucking no. Vale, suaitza bota. Vale, asalto ez. Equilibrio a galdo gabe, eh? Bagoaz. Lop. Set us free. Zelda Breath of the Wild, total. Por cierto, pasadle el Zelda bestia. Windwalker, cital. Vale, men. Venga, usar. Horratzen, eh. ¿Esta su pasa? Paquete. Venga. Tentxean jartzo, musikak, eh? Piskat bai. A ber, areak hain naiz. Joder, arre guztin aurka. Areaka? Jesus. Ez du giratzen. A ver, ez du giratzen. Una vuelta. Guai, mai. Vale. Piraguan ibili naiz ilargita oso ondo ibiltzen naiz. Salto gango goitik. Piraguan oso ondo ibiltzen naiz, eh? Bagarrik asko nekatze gula piraguak. Eti baja el seia, egunen baten. Saltoka da bintza tximu bezala, eh? Hemen goitik, eh? El corta verdadero. Arraun mundu un kortari bastante paketea diote, eh? Ja, arraulari pare bat ezatzen ditut, da, ba. Ezin ikusi kortari. Bai, bai, dituzu, omen dituzu Espainio txiringito, bidian. Hor, deskantxito, zerbezita. Oie harra datu. Indarra giltzeko, gero zehose jan, eta venga, beraka. A ber, pentsatu nahi dut ez dala ingorra errekan korrienteak emango izula beraka. Bestela, uff. Bale, hau da ez, ja meategia. Bai, bai, izana naiz. Ondo. Ondo dago, ez? Gomendagarria egiteko, ez? Ostras. Ai. Atera?
Vale. Ve este video, Alfa. Ahora está jugando una y sordón. Oh, así que ya. Ay, Instituto andado, ay. Oso onatza, tia, bai, komunak. Zer bai, fijo kriston sustoa da, hola. Dutxetan norbait da. Irik ingoet, ez, oze? Ay, barcato, barcato, sí, sí, coscaes. Aplástate en el cato gaixua, tío. Barcato, sí, sí. Coscaes, ah, coscaes. Ya está. It's coming. Al de horta, es un barco de tose, hostia. Ni ureta berriz zen aiz hartuko, da? No se abre, que cago en la leche. Si, si. Gabon pugitar. Joder, gaude, ben tentxio batekin. Madre mía. Ah, vale, bere. Apaizak. Nun dator. Vale. Corri. Sartu. Buska mira zuat, hortako nago gaitxe. Txia, tia. Eta izin baten, eh? Ben orta nore guztik itzalduta daude. Ate ingora izaz?
Es. Hor piztina, beran. Bale, hemen dira, eh? Joder, tu bola, egitan. Rama, Virginia. Guazen hemen dik. Bale, eto hain ja berriz jutena iz eskaiera meategira, ez? Pentsatzet. Bai, bai, meategira nua. O meategi biden, o ez dakit nun ostia nahan. Bai, hor beran lakua eta... Bale. Hemen... Zerua gorrizka jarria, eh? Ba ez da egit ba, nik, eh? Meategiak beldur asko emate goze. Eskatzuek ikusi zuen, ja, kabroiak. Ni zitalen zuzenek banu, nik ikusi. Zitale, esan diatea, eskatzu Amazon ez da gazu. Amazonek oparitzen dula beldurrezko joku bat bastante ondo da, hola. Zitale izti duta gustatzen zaio. Jo, ez da egin nola izen, hau. Baina, hilabete honetan duainik omen da. Bom. Laura desbloqueado. Zer tetriko dena, eh? Hau joku bukara izango da, ez? Bukara alde nongo naiz, eh? Zitale, ez dakit zein den begiratu inbarko nuke. Ai, norbait dator! Ez, norbaitek entzarra guin dago. Parrilla de arra, joder, baiet. Hau da meategia, ez? Sons of Horror. Ara buru bat. Hostia, zola, susto eman. Ha hecho en cámara jarreko ez bestela ez pitoki ikusten. Ah, son zorror, bai, ustet hoi dala, ez da nio, bai, hoi da. Euske burua beste nun baiten negan, hoi da, son zorror. Beste lazta ez herrik usten, kameraz behin bat erabiltzen. Euske pila gaztatzea. Leku hau ere, dagoen da. Oh, hor moitu iteia. Zuzegi aurrea. Txarri gantxu. Time to get her back.
before the enemy cracks our womb. But they... Wait, Lynn? Barkatu, sí, sí. Have you seen her? They killed us. The lucky ones they killed. Get out. We have to leave. We have to go. Uf. Joder, ves este instituto, no me jodas, tío. Es que es no posible, tío. Baina gero zeta goregoa da dena. Ara silla bat. Oso ondo, kabroia. Hau hartu barrak hau ez. Az ez da. Juegazo. Me di que estaba mi día, no di hostiada, mi día. Amén, amén. Hola, funciona. Es extraño. Messenger total, ¿eh? Date la vuelta, choy, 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 date la vuelta. Cabrón. Está no acaba la vida. Ah, jarrai tiene un bar de PCAN. Vale, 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 vale. ¿Es? Zer beste? Ah, bida, bale, bale, bale. Hau piztu da, hau piztu da. Puedo verte. ¿Qué era eso que tenías en la pantalla? Nada, está pasando el rato, sin más. Todavía no entiendo cómo funciona el ordenador este. Ya, avísame. Ate bat irikia, ¿eh? Esperad celebración para católicos deprimidos y ansiosos. ¿Qué hacen? Vale, hortigan etorri naiz. Aurrea. Ah, piscina. Ah, vida ordao. Piscina andao, eh. Ufa, ufa. Mancho. Zin agertzen zaizki, paper horiek ahorkado. Andao. Ah, bloqueado. Joder, caca. Bai, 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 bai. Eskairetatik bera joan behar dut. Ez
Epa. Hemendik, hemendik. Bai, bai. Ai, bat dur, bat dur. Ez dut korri egin, uste nun mantxo gozetorrela. Toa inoa hostia ni joan, ni. Ah, berriz buelta osoa. Ah! Ya, joku hau pasatzen nahi da, eh? Oaintze, oaintze! Ostia, oio, piztu kamara? A ber, baina honi ikusten dut? Ez dut ikusten, oze? Zurtu hartu dut. Ba, nik ikustet, ba. Iunta zurian pixkat. Ba, bueno. Por que me tengo que arrastrar? Ahortik. Zer da hoi? Una cagada, tío. Vete a la mierda. Ah. Es, tío. Fuera. Vale, estrategia y barra, a ver, eh. Ah, va. Joku puta. Vale, atzea. Hoy zer dian, bate egiko monstruak. Claro, baino hemen ez dakat. Ai, atzaskatu inaiz, atzaskatu inaiz. Okultarse. Ala, katua junda ya. Guain bai ondo. Guai, ez da, ez da nahi zateatzen nahi zoain. Gabi hor da. Ai! Tontoa. A ver, a ver, a ver, peña, hau ondo egin behar da, eh? Hau itxia da. Eta daude bi. Bai, bai, ikusi gero irikitea la tia. Baina noiz, eske... Guai noiz atatzen naiz. Ah, hortikan, bida, hor dator bat. Arakadua. A ver, bidatu ingo dut, eh?
Hor dago bat. Vale. Guazen. Uf. Chilikan, eh? Corre. Corre. Ay, atórrala. Corre. Nondik? Ah. Salto? Agonia hasi besteik ez da egin. Armailuan moitu behar dut, bale. Bale. Ez da ikusi. Hori da. Eta berri txistitutoa, unga. Kauen la leche, tío. Saltoak geroz eta azkarra dira, eh? Zortu diteu, por cierto. Gugitar laizte errazekoa. Gara institutoa pasatzeten. Hemen aurkatuta daude. Ondo dago egin da, eh? Nei ustez, urrengo zuzenekoan igual ja bukatzet, eh? Gaurkoan ez, baino... Bo, ez dakit, eh? Ez dakit zen bakat zaiten jokua, eta ezer. Ba, bueno. Nei sentsatzea matei ja... Bastante gore idala jartzen. Ai, Jesusito erorintzea. Ostegunen iristen zait Metroid, baina ez zuzenen probatuko, eh? Honekin bukatu, bestela egon naiz denbora pila joku honekin. Dakap itxura hon bat Metroid Dream honek, Dream, no, ez egin nola da. Jode, han norbait dago. Apaizak ze bidaz ze arpegi perbertidoa dakaten, eh? Hai, neratzen dao! Itzale ikustez! Ez ez buelta eman nahi, ez ez buelta eman nahi. Venga, ba, bi eta iru. Uf. Ba ez.
Irikita. Nate Fallen ikusi, tío. La Jesucito. Library. No sobra. Ahí va. Hay liburu que ahora cocéis que gañea. Bueno, de neti pasa algo, fe. Guardado. Con linda, ¿eh? Hoy da, me ha dicho ya el síndice de reír, ¿eh? Hoy da, truco. Cristo susto a mango y todo, ¿eh? Está aquí en un hostia, da, maño. Cristo susto harto, pues. Vaya música, horda, cat. Joder, de cabo. Esto es laberinto, ¿eh? Ay, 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 va a torre, la va a torre, la corre, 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 ya es. No, hostia, ni joda. Está un gatito en cámara. Horre, horre, argia, argia, dagor. No la hiciste la hizo real. Mene, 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 mene. Bea, etorri den lekutik, ba, zital ez da, gehitortik handa, no ez, baino... bakat kargatzeko, pila. Baina. Hartu hau. Horain liburuen atzetik, bai, bai. He's coming! Ah! Eskojonatzen egin negarretzi dieteatik, eh? It's coming. Where is? Where is? Epa, River Rock! Joder, tia. Bai, kriston zurto, nila joko auta gehiatzen dut jolastu nahi. Gezki pasatzen. Nondi da? Ezkerretara, ezkerretara bai, ez dut bidea ikusi hortik. Argila bai, noak ajun behar nun, baino... Hemendik ezin dut? Ah, hemen, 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 bale, bale. Ez dago bideari, ez? Hola, hola, hola. Ah, ah. Ez zite bat, zuei iragurtza egintzen. Bueno, ze, zer du deu, zer du deu. Amarrak eman goitxe du. No, moitu behar detoi. Ez pubgita arrasten bada bixatu, ja hor dut erdio, ez da gizema nuan jokuaken.
No puedes llevar más vendas, vale. Momento de nada, la torre va en eso, o sea. Da que chura batón, eh. Ya vale. Zure masokismoa ere, baina. Ez, zinin eregatik jarraitzen o jolasten, baina. Baina bi argo izasnatu da, arrasatea jun bar de tosartenea kurso bat itea, tio. Zortziteretan arrasatenean beha, me cago en la puta. Etxetik, zazpik eta laur denola atea garkoet. Gabon, hau patasio, zemuz! Gerda hor dao. Ah, itxoin, bale, irikin behar dut. Arrapatu iteit, arrapatu iteit, arrapatu iteit. Kor, bai, bai, kontuatu naiz, kontuatu naiz, atea behan du irikien, zital. Hemen honen hostia da obidia. Vale, vale, vale. Uff! Bai, bai, maia moitu, hori zaitu nik usiet. Toma intze, eh? Una bera. Ai, ama! Ni ato da hostia ni joa, eh? Berdin dit, zauze usten baetatzen. Han bat dao. Tentsio gehiagi bai, tazio, tentsio, netzako tentsio gehiagi. Urduri jartzen nahi, kriston sustoak hartzeitu dut. Bai, bai. Zer hori itezea, mongol. Kau en la leche. Nun nao. Vale. Ese... Vale, las hay, eh. Baez, baez, baez. Venga, eh? A ver, kameraz pizteatik. A ver, ni ondo ikustet? Mancho, mancho. Mancho, mancho. Bye bye. Vale, institutora nao berriz, ez?
Vale. Fuck. Ah, muy títeres ya. Bai, bai, korri, korri, baina ez dut ikusi atzian atzian ekala. Ez dut ikusi, ostia. Bai, bai. Hemen. Bagoaz, bagoaz. Hemen, hiltzuen, zehozen, norbait hiltzuen institutoan, apaizek. Itxura guztia du. Egitan. Hasi da punkitar, vale. Bukatzen dut institutoko ze hau, eta punkitarren hau gaz. Bai, neska. A ver, bidea hemendik handa. Baina jarraitu ite, eta putakumiak, eh? Baguaz, baguaz, baguaz. Eta hemen aukera bakarra hau da. Txatia. Baba nua. Ez, tio! Ez piztu kamera bat, komunean sartu, komunean izkutatu iten aiz, beste igabe! Bale, bale, probatu ingo detola, ahi, bestaldea da. A ber, kamara jarriko dut bestela zerratu ikizla, bai, eski deslumbrau itegu, tio. Eta bain korreka! Bai, noa! Ay, vale. You're not evil, Blake. Just confused. You don't have to hide. Let me help you. Deja que te ayude, sí, hombre. I'll never let you go. No te voy a dejar marchar, ¿eh? Solo la cosa sea. Inglés aún nada acá, ¿eh? Vale, Tanoa Jumbardet. Hemen ate bada. No se abre. Atera ingo naiz berriz? Ah, ba ez.
A ver, esta te hace recuerdo. Ah, Leyotic, vale. Vale. Ah, vale. Uf. Bueno, hemen utziko dugu, es que ze momentutan uztet ere jokua, eh? Hemen utziko dugu zintzilik. Tasio, cabroia. A ver, vale, hemen utziko dut da ostegunen hemen jarraituko dugu zintzilikan. Ni uste turren guaina bukatzen dela, ez? Ose. A ver, puf gitar. Nun dago. Rai daiteko. Ba, hoxe, eskerrik asko eontzaten guztiri. Superondo pasaet zuzene kontan. Ez dakit klipak ataitu zuen horrez, baina ikusiko ditut. Eta, ba, zuzeneko hau ikusi behar, zera kriston zeak susto asko hartu ditut, eh? Eta hoxe, ostegunen, egongo naiz berriz behatzik aldea, bale? Bueno, pugitarrekin uste izuet elkarrizketa izango gula, eta eskerrik asko, pasatzen guztiri, Zita, Libai, Tasio, Kugan, Ilargi, Ate, eta bar, eta aztaino, bale? Ale, kuaderrilla, ondo izan, ondo loin, aio!